guapo zaude. Zer da narratxa hemen da zer da elegantea, zenek esan behar dizu hain itxusia zehala, zenek marraztu digu kuadrantea, zein da erotuta, zein da kabala, ilusio bat da errealitatea, eta gizonen bizio bat dena jaraua jartzea, norbeantzak horma bat da normalitatea, baina nik ez dut izan nahi normala, eta zuk ez dare, etzea lako hartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, heldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta erresa ez dan arren, karetak enduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo zauden. Ondo? Ikusi zena etorri zen badunik ere? Ja, zergatik etorri den dutari ikastolara. Hau gehiegi da. Beti makillatuta. Eta jala, eske, hau, ez da normala. Zelako itxura. Dirudia zekiren dekatera dueran ropa. Bera mamaren etxetik. Begiratzen duk etortzen den. Altzu bat da. Osi txuzia dago. Gainera ikastolara joateko makillatzen da. Arreta deitu nahi du. Ikusi zitxura txarra duen. Dotoreago etorri behar da. Zergatik beti txandalean? Nire ustez, kamiseta hori arkakuze markadu batean erosi du. Kala da bersartze zaigun gaztan, horregatik jartzen Beti txandalean, makillatu behar da, zelako ilea, beti arropa berdina, faltsua, beti makillatuta, pailazua dirudi, arreta deitu nahi du. Jaiotzen garen etinguri du perfektu baten presioa jasaten dugu. Txiktatik irakasten digute edertasun kanon batzuek markatzen dutela gure balioa, baina gehi makiatzen bagara, edo arropa jakin batera ematen badugu kritikok eta iruzurrak jasotzen ditugu. Ez badugu egiten eta eroso janztea gustoko badugu ere. Orduan, zer egingo beharko genuke zuzeu izan duen horretasuna garatu emakume gazteok izan gaitezen gu geu, eman diezagun gure indarrari eta ez dezagun utzi inor gure irudia molde batean sartzen. Edertasuna askatasunean aurkitzen da, eta hori inork ezin digu kendu.